3 minutu dauzkazue. Xabi prest. 1, 2, lau. Lehenengo bikotea, Andonita Arkaiz, zu gaur ez dakit baina, berotzen ari naiz. Lehen jetakin banuen, horrein beste ziri, zuri ez dizut esan, nik otamendiri. Zuk ez dakizu baina, nator bero, zuri ikatza ematen, gure olentzero. Olentzerorena da bere imagina, beti izan behar du, denetan haundina. Ta zu zauderdi kalbo, ta pixka bat flojo, eta txapelketan ez, zenbiltzan hain kojo. Naiz kopulatiboak, izan min gainean, zerbaitek fallatzen du, zure imaginean. Kojuana azaldu, beharko dut zergatik, txapelketan indako, hankaluziengatik. Alkaueterik beinen, nik ez dut atsegin, gaineran kaluzerik, bateen unegin. Ez zuela baterein, hori esan digu, ordu nehingo zenitxun, hankalaurrak iru. Horrela aterata grazia aurrena, Arkaitz ematen dezu, paia bigarrena. Naiz eta etzen duan zuk jantzi txapela, esan aldizut inoiz, honena zarela. Hau zan iraultzailea, hau gendun gaztea, hori da estutzean, makurtzen hastea. Paiarekin konparau, zure dezioak, neri ez zaizkit gustatzen konparazioak. Ze iraultzaile Arkaitz, ez sortu letxerik, egainak ez baitauka, bigarren etxerik. Gaur gauean gure etxea putzuzulo da, eta datozela Estitxu Izagirre eta Julio Soto. Hola, Xeberko. 3, 2, 1. Aurreko hauei begira, larritzen hasi naiz tira, entzule ustetan hemengo denak epaile bihurtzen dira. Begiak dira aideak, ta aurrerako bideak, zuk baldakizu hauen artean nortzuk diren epaileak. 6 finalista kompleto, egaina nola ez seko, berriz aurrera pasatu dute relegoa emateko. Egaina beti altuen, baina igandean mekauen,
bere herrian bengantzatxo bat gizonak merezi zuen. Arkaiz daukagu tipoa, aurrera pasarikoa, zeren norbaitek bota behar du diskurso politikoa. Arkaiz da onena, berez, polemika behar denez, risto daukate Telezin konta, putzuzulon Estibalet. Ta gure nabarrikoak, jotak eta koplikoak, aizeinen ondo zaintzen dituzten minoria etnikoak. Etorri zaigu Nafarra, eta ez da laguntxarra, finalean sartu beharra zegon, ura edaten dun bakarra. Ta seigarrenaren galdez, Lujan Biozan nola ez, gaurkoan bera ekarri dute Igarti bururen ordez. Lujan Bio beti bero, publikoa dauka ero, ta meritua haundiagoa onirabazi ezkero. Elortza eskeletoa, beti luxatuz lepoa, gaur finalera pasatu dute, goxatzeko igandekoa. Ez dezazula jo planto, ni ebenenago txarto, Julio Soto deituagatik, Nikolatu naizelako. Bi bertsolari bakarrik fantastizkiko aurreneko bueltarako, ia eneitzen konfunditzen, datozela Julio Soto eta Maialen Lujan Bio txalo bero batekin. Eutxorrei beti. Hiru, bi, bat, aurrera. Lehendik ezautzen ginuzen, lehendik ezautzen ginuzen, Julito luzetan luzen, esaten dute zerala lehena parazarautzen, lehena parazarautzen, Julito luzetan luzen. Salto mortal bat ta ez txarra, salto mortal bat ta ez txarra, lepo gainean aparra, Silbeira etorri zen baina beraia ez da naparra. Buru gainean aparra, beraia ez da naparra. Zarauzko plaian antzeko, Zarauzko plaian antzeko, Anigari aritzeko, noraino joan behar dezuzuk leporaino kubritzeko. Leporaino kubritzeko, anigeri aritzeko. Nolako berso polita, nolako berso polita, zu zauden asten hasita, etxeko bainera nahiko behin belauniko jarrita. Zaude txoratzen hasita, behin belauniko jarrita. Julito beti ainairosa, Julito beti ainairosa, egokia aproposa, aizuta zer moduz dago zure behor hori rosa.
zure behor hori rosa, Julito beti ainairosa. Oain azaltzeko txanda, oain azaltzeko txanda, eta egia esan da, egingo du zintzarri hori eramanda. Orain azaltzeko txanda, zintzarri hori eramanda. Zintzarriakin aproba, zure ikulu kolora, izen hori pintzeko ederra izango da. Ederra izango da zure ikulu kolora. Hori mintzaira epela, hori mintzaira epela, ez zaitez jardun horrela, Axuriangatik jantzizun Euskal Herriko txapela. Ez zaite mintza horrela Euskal Herriko txapela. Bueno, gaia emateko ordua iritsi da. Erronda hontan ere. Ez tetxuta arkait. Jaiki daitezela. Bueno, zue bilok, bikotia zeate. Oain da 10 urte, alabak, zuen alabak esan zezuen, neskak gustatzen zitzaizkiola. Eta urteri horiek, 10 urte horiek pasaitu zuen notizia digeritzen eta mundu ikuskera zabaltzen eta pixka bat aurrerakoiago sentitzen. Eta gaur aurkeztu izue, bere bikote berria, Aitor. Zuen alabak oain dela 10 urte esan zuen neska gustuko zitula, eta 10 urte pasaitu zuen, Orion hartzen, liserik eta iten, eta gaur aurkeztu izue, bere nobilo, mutil lagun, maitale berria. Aitor. Prest, 3, 2, 1, aurrera. Guk alaba bakarra eta zenbat larru, bi genero dauzkagu ta 3 esparru, lasai ulertuko dut 10 urte barru, 10 urte barru. 10 urtez zerio egin genuen hitz, ezagutu ditut neskalagun anitz, pozik nago Aitorrekin, mendiluzez palitz, mendiluzez palitz. Altxatzatu burua ta bista zuzendu, alabak ohitura onak baititu mantendu, ta txikitat, ta txikitatik, denetik jaten du, denetik jaten du. Mundu hontan edo zerk, baina ez du balio, Aitor beti daukagu etxean zerio, tipo guapoa baina zer ikusi dio, zer ikusi dio. Tanasketak egiten aigeran honetan, denetik izatea ona da benetan, gona oparituko diot gabonetan, diot gabonetan. Erratuta dagola da nire juzkua,
Neskak zitxun guztoko maite guztukua, uste nuen hauzala neure modukua, neure modukua. Gure alaba ez da tuntuna atera, ta pasatzen da alde batetik bestera, pozik ez baldin bator birekin batera, birekin batera. Honekin eidarama hainbeste denpora, lehenengo bestiakin ere hain gustora, hilabete bibarru espabilauko da, espabilauko da. Ta zure gana orain nahi nuke zuzendu, ez dakit zerbait jarri edo eta kendu, ai guk ere aukera eduki bagendu, eduki bagendu. Datozela Maialen eta Andoni. Bertso mundua zoratzen dago joandan igandeko festarekin. Bertso mundua zoratzen dago, zoratzen gaude aurreko igandeko festarekin. Eta Zutondoko dantza hura ez ahazteko, Maialenek Andoniri opari berezi bat egin nahi izan dio. Finaleko publikoaren argazki bat, baina puzzle bihurtua. Puzzlea noski egiteko dago. Igandeko jaia handi hura ez ahazteko, Maialenek Andoniri opari bat egin nahi izan dio. Oparia finaleko publikoaren argazki bada, puzzle bihurtua, eta puzzlea egiteko dago. 3 minutu, gure kanpai jolia azaltze bat zaigu. Hiru, bi, bat. Pieza ta pieza, agurta ore, zuri goresmenta omen, ia puzlean lotzen dituzun beste urte baino lehen. Euskal Herrian puzlea data, Ameriketan pazela, nik neronena egina daukat, bizi izan nun bezala. Jendeak dauzka besoak gora, geldirik nagoni, ahotsik ez du baino, diote denek Andoni, Andoni. Zulen tokian zaude eta ni han fondoan bezala, pena dut nere eskubi hoiek izoztuta dauzkadala. Pieza bakoitza pertsona bat da, eman mila bueltan, ze ordenatan jarri berdin da, denak antzeudenetan. Alde hortatik egingo dugu, puzzle bat oso polita, beti bezala osatzen dena, iskinetatik hasita. Baina iskina bat
faltako du, pieza bat aparte utzi, zu falta zera 14.000, 989. Puzle osoa osatzen beraz, ez dago horrein errez, pieza bat igual urtu egin zen, nere malkoen indarrez. Nunbait malkotan, nunbait puzlean, pieza gisa ez zaudezu, baina nun nahi ipini zaitezke, nun nahi enkajatzen dezu. Beti sentituko naiz nizuen, argazkiaren gertuko, suak pieza indartuko du, ez du sekula lertuko. Puzle zalea zera zueta, piezak 15.000, Andoni Iezu kolarik bota, aldatzen joan dedila. Alperrik esan didazu, naiz kolarikan ez bota, puzlea beti osatuko da, zure sua bertan dagota. Olatu txeki bat aidei den, ez dakit, buzezulon. Bueno, hirugarren bikotia, Igor eta Julio. Bueno, hainbeste krisi, Inemeko hiladan zaudete zue bilok. Langabeziko bulegoko hiladan. Eta Juliok ikusi du nola Igorrek oso kurrikulum luzea daukala. Luzetxo aukeran. Juliok ikusi du, Inemeko hiladan daudela bilak, Igorrek oso kurrikulum luzea aurkeztu dula. Bakoitza jakingo du gaur, ze kurrikulum ekarri digun. 3 minutu, 3, 2, 1. Horriak zenbat dira 2.763, baina 2009ko finala nola ipini du. Baina 2009ko finala nola ipini du. Berzo finala dela ta duda, dauka antzatipo honek. Uste alduzu badakitela, UGTek eta Inemek. Uste alduzu badakitela, UGTek eta Inemek. Finaletik ateratu data, zen malkoak ta zepenak. Orduan nola jokatu behar du, sekula sartu ez denak. Orduan nola jokatu behar du, sekula sartu ez denak. Igual jarraitu behar zenuke, Igorre lortzan trukoa. Ta tranquil sartu ezazu 2013koa. Ta tranquil sartu ezazu 2013koa. Inemenko lan jarrita serio, baina zeharraio zabiltzu. Lanik sekula ez duzu eginta,
gogorra egingo zaizu. Lanik sekula ez duzu eginta, gogorra egingo zaizu. Baldakizu kurrikulumai nola jartzen zaion ginda. Putzu zuloko DJak legez kortarta pegar eginda. Putzu zuloko DJak legez kortarta pegar eginda. Alperrikako izango duzu kortar pegarren burruka. Zuk lana egin baino gehiago eman egingo duzuta. Zuk lana egin baino gehiago eman egingo duzuta. Baina enago zu bezain triste, adarra jodiet behintzat. Hemen ez dago ta lanposturik, ez zuretzat ez niretzat. Hemen ez dago ta lanposturik, ez zuretzat ez niretzat. Arrazoi duzu lanik ez dago, eta hobe behar bada. Pikutara ere UGT talap, guazen berriz parrandara. Pikotara ere UGT talap, guazen berriz parrandara. Barkatu baina kurrikuluma luzatzeko naiz asekaiz. Ze Juliok ez du deus esan baina topografoa ere banaiz. Ze Juliok ez du deus esan baina topografoa ere banaiz. Bukatu data berriz bersoa baina zergatik. Lanik sekula ez du bilatu, hainpelma izateagatik. Lanik sekula ez du bilatu, hainpelma izateagatik.